Armeniaren naiz eta orain ipuin bat kontatuko dizuet. Hasiera. Laguna. Bazien behin bi laguna beti elkarrekin zeuden eta beti norbaitekin geratzen zuten. Egun batean idei bat eduki zuten, eta idei hori zen barraketara joatea, baina beste lagun batzuekin ere. Orduan WhatsAppetik geratu zuten beste lagun batzuekin eta erabaki zuten ostiral arratsaldean joatea parkera eta ostiralean barraketara joatea. Barraketara goaz, jupi! Barraketean zeudenean montaña rusa batean sartu ziren. Barraketatik jaistean autobus batean sartu ziren parkera bueltatzeko. Parkean komentatzen ari ziren ondo pasatu ahal zuten ala ez, baina guztiok ondo pasatu zuten esan zuten. Amaiera.